egiten ari nago oraintxe bertan Skypea tablet batetik. Ah! Vale, lasai. Pizkat gertatu da portatila erabili behar dudala lagun batek eta ez dugu, karo, eta hor bertan, ofizinan bulegoan egitea hori Skypea, pizkat beste lankidei molestatu. Vale, ez lasai, beste zenik... Bueno, itxaron. Vale, lasai. ¿Qué cojones? Nondik egingo duzu streamea, edo? YouTubeen, baina beste... Mobiletik, smartphonetik, mugikorretik ikusiko dut. Nahi duzun bezala, beste aukera da Steamen daukat aktibatuta ikusteko bideoa edo zuzk ikusi dezakezu jolazten ari naizena zuzenean Steamen bidez. Nahi baduzu ez da? Eman momentutxu bat, joango naiz hartxera hori mugikorrearen kargatzailea eta ikusiko dut orduan mugikorrean. Vale. Momentutxu bat. Bai, lasai. YouTube... Bueno, lagunok, hemen gaude ja zuzenean, vale? Irikiko dute txata, entzun duzuenez ja zuzenean gaude. Entzun izan duzuenez bezala. Vale? Nirekin, horren esalduko dizuet dana, vale? Gaude hemen pizkatxo bat hau montatzen bukatzen, orain ikusiko dugu dana, Ctrl Z, teorian hori da, vale, txata hemen utziko dut irekita, botako dut, pam, para, bam, pa pa pam para pa pa pam tu turu turu turum tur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 um rum lorum pum pum pururum aupa, bueno, zuzenean teorian bagaude, entzuten da ikusten da, teorian ondo doa, eta nengoen, baina ez dut aurkitzen, Kablea, baina, bueno. A ver, YouTube... Ai, ez dut aurkitzen, nola zan... Bota igual, bueno, alduzunean edo nahi... Bai, enlazea botako dizut, bai, lasai. Vale. Vale, teorian hori da. Vale. Konturatu YouTubeen 30 segunduko delay bat duela eta bar hori daukan gauza larriena kontuan izateko. Baina beste guztiagatik perfecto. Vale, botako diet hauei gure Telegrameko kargatzen didan, zuzeneko hemen. Bota nahi diet, dekogu gamerontzikoak, dekogu Telegrameko kontu bat, osea, talde bat, gure jarraitzaile guztiekin. Bai. Eta nahi dudana da, usten badit mugikorra bota zera, enlaza edo bideoa konpartitzerako Telegrametik holan ikusi nahi badute, baten bat zegoelako interesatuta. Orduan botako diet, papapapapam, okei. Vale. Zuzenean gauz, botako diet hori hortik, eta hasiko gara igual jokoarekin, berez. Digia pasatu egin dut asko gustatu zen jokoa, nabaritu ditut egin dituzuen aldaketak. Bai, hobetorako izan dira edo... Bai, nik uste dut baietz. Naiz eta iruditu egin zait, igual behar bada egon dela atal konkreturen bat igual, izan dena igual, baliteke, igual komplikatu izan daitekena txiki batentzat edo bere bururako edo. Baina beste guztegatik, niri pila bat gustatu egin zait. Orduan, hasiko gara partida berri bat, nirekin binari soulseko kide bat dekogu. Kaixo. Eta horri dana, pizkat, noski jokota zitze egiteko, aprobetsatuz bihar aterako dala. Steamen, ustut €14 zirela.
iruditu Bai, Gainera Espanil txarto baita ere zeukan, bihar zeukan 15% deskontu bat edo, ez? Espanil txarto. bai, uste dut lehenengo aste osoan izango dela hor deskontua, bai. Vale, primeran. Lehenik eta mila esker bidali egin didazuelako formato fisikoa, pila gustatu egin zaidala, posterra izan da txapo. Bai. Eta streamea egiteko. bai, egin nion ikusi ahal izan duzue bideotxo bat, pizkatariak usten eta abar. Lehenik eta ikuste dut igual hemen, lehenengo galdera izan daitekeena da, nola okurritu zitzaizuen euskal mitologiaren inguruan bideojoko bat egitea? Jo, hasi genuen pentsatzen nola edo zein historio konta genezaken eta bueno, egin genuen horrelako brainstorming deritxona eta hor ez dakit nor proposatu zuen eta zergatik ez erabili existitzen duen historio bat, ezta? Eta hori konkretuki gure historioan dagoen historio bat, ezta? Orduan, hasi ginen pentsatzen eta hasi ginen nola erabili ahal genuen historio, guk geneukan historioak eta entzugeak, mitologia, mari, eta hori guztian nola kokatu genezake joku baten barruan. Eta ez dakit zein momentuan sorgina pirulina abestia agertu zen eta hortik hasi genuen pentsatzen. Bai. Pentsatu genuen, igual zela apropose izan litekeela hori gure pertsonaia, Mario moduko pertsonai txiki bat, plataformaz joko bat, eta hortik abiatu zen historia guztia. Nola pasatu zitzaizuen igual baita ere burutik egitea pizkat publiko guztentzat, ez? Hau da, horrek dakarren arazoak, aregi jau plataforma adibidez, plataforma pura esango balitz Mario bat bezala, igual simpleago esango lehetzatek, baina kontuan hartuta pudeak daudela eta bar, nola edo zein momentu enten okurritu zitzaizuen publiko guztietarako egitea, ez? Zeren eta ez da berbera, ume txiki baten burmoina edo daukan burua edo pertsona nagusiago batena. Bai, igual ez dakit, azkenean ez genuen gure publiko kopurua murriztu nahi. Osea, pentsatu genuen nola posible izango liteke egitea joku bat, non umeak jokatu zenezaketen eta bebai beraien gurasoek ere. Eta hasi ginen horri bueltak ematera, nire ustez izan zen hori, izan geneukan koska nagusiena. Azkenean, hori nola egin ahal izatea. Esan behar dizut, lehen esan dizut 14 zirela, ezta? Bai. Orain, azkenean da, 9,89 euro. 9,89. Eta gero horretaz aparte, lehenengo eguneko deskontu hori gainera. Bai, eta eguneko 15 izango da. Jode, alako ganga polita. Gainera, hori, webgunetik egiten duten eroskita guztiak, izango dute Steam klabe bat doan, bebai. Jode, lagunekin jolasteko baita ere, primeran. Azken, izango dute bi joko baten truke. Bai, ondo. Ideia ona, holan... Bai. Azkenean, webgunean dagoen bideojokoa, bideojoko fisikoa, ez ditu Steamek daukan aldatu egin ditu aldaketak, ezta? Egin ditugun aldaketak ez daude hor sartuta, orduan, pentsatu genuen aproposa zela Steameko bertsioa ere ematea.
Ondo, bai, ideia ona, zenen eta hori, aldaketak eta bar ezin dira ez daude. Aprobetxatu du, jarraitu baino lehen, zuzenean zaudeten nok ikusten, edozein duda, edozein gauza, bota komentarioetan, eta holan momentuan galdetu aldiegu Menezuzeko kidei, hemen dekogula bere haienetako kide bat. Beste gauza bat deigarria edo bitxea egiten zaidan niri da, gauza pare bat. Lehenik eta multijogalaria ez da gola, gaur egun dela munduaren momentu bat nun ia bideojoko danak edo multijogalaria dute edo ja zuzenean kanpainak eta dana multijogalarian direnak nola edo zergatik pentsatzen duzue ez jartzea multijogalari bat? Azkenean pentsatu denuen, ez zen nahi genuena igual hobeto izango litzateke multijokalari hori mekanikak eta pentsatu izana eta jokoaren barruan sartu izana, baina azkenean multiplayer, multijokalari mekanika horiek asko zailtzen dute bideojokoa. Azkenean konexio arazoak oso arruntak dira eta bideojokoa oso askoz ere zailagoa izango litzateke egitea. Denbora asko izan beharko genuen eta eske azkenean ez geneukan hainbat denborarik. Ondo. Gauza bat, egia esan da, bideojokoan geratu ginen, igual azken mail bat sartzeko. Eta denbora arazoak zirela eta ezin izan genuen hori, azken maila hori tartzea jokoan. Nahiago izan genuen hor bertan sartzea azken maila bat eta hor boss edo jefe final delako hori gaueko nola sartzea historioan. Azkenean ezin izan genuen, baina aztero, gainera gaur egun Steamek ematen duen aktualizazio aukera hori nun... Bai, azkenean posibilitate bat da, etorkizunean, igual maila gehiago sartu eta hor gaueko egon alditeke. Horregatik, dinot baita ere gero multijugadari gauza horietarako, moia horietarako eta guzti horretarako, aktualizazioekin. Bai, posibilitate bat da. Ikusiko dugu nola egiten duen jokoa hasiera honetan, eta horren arabera erabakiak hartuko ditugu. Ondo. Gauza beste niri asko begitara erakaltzen dagoen gauzatxoa da, behar bada, testurak eta bat direra poligonarak, baina direra triangularan txekoak. Bai. Oso... Esan, markatu. Bota. Esango nuela hori, oso bitxia dela ja berez grafiko poligonal bat edo egitea ia toki edo ia mapa guztitan, baina bitxiago egiten zaidala niri gutxienez, ohituta igual Minecraft bezalako kuboen jokoietara triangularrak izatea. Orduan nola edo zergatik edo nondik edo nola pasatzen zaizue edo okurritzen zaizue horrelako testura batzu jartza edo? Egia esan da mailak, mapak ez dute testurarik, egia esan da. Azken finean hor ikusten den sorgina, bai deko tekstura eta gero beste pertsonaiak testurak ere dituzte, baina maila hor mundua ez deko testurarik. Deko bakarrik kolorea. Low poly izeneko modelak ingenituen eta gero testurekin izan geneukan arazoren batzuk zirela eta erabaki genuen bakarrik modelo horiek deritzona texture color, deritzon, ez teknologi, baina teknika bat erabili genuen. Eta horregaitik ikusten dira horrelako
trianguloak eta poligonoak eta zeren eta azken finean dira modeloak margotuta. Gero hori argiarekin eta bueno, beste elementu batzuekin, pizkat jokatuz, lortu egin genuen emaitza eta akabatu hau, ezta? Bai, gaia oso, baiatzut niri gutxien ez, oso deigarria egiten zerain emaitz bat. Lehenengo momentutik, ikusi nuen lehenengo momentutik Fan and Sirius ura ja bi urtez bana biltzarto, gutxi gora bera, deitu egin zidan gauza horietako bat. Hori ikusten zaitut, hori Marirekin izan. Bai. A ber, denbora, kokatu behar dudagarena pizkat gainera etortzen zaidala, eta kokatu naizera burua. Momenturen batetan edo, pentsatu zenuten konkretuan egitea, ez dakit, post-mail, edo 6 mail, edo mailak hasiko gara egiten, eta gero igual hartuko dugu oberenak, edo jendeak oberen atzen dituen, edo nola, edo kontatu dizudan bezala denbora arazoak izan genituen, eta azkenean kontrarloj moduan egin genuen. Jokoa, hasierako joko hori, lehenengo betak eta lehenengo alfak. Eta pentsatzen hasi ginenean, beste prozesu guztiak bezala, brainstorming eta ideiak botatzen hasi genuen, eta azkenean paperean hartu genituen idei hoberenak eta hortik hasi ginen mailak egiten. Mail batzuk zakarrontzira bota genuen azkenean, igual zailtasun maila handiagoa zutelako, eta azkenean jokoan daudenak hautatu genuen aproposagoak zirelako. Pertsonaiak edo protagonistak edo Mairilan laguntzaileak izango zirenak edo neralakoa hautatu zenituen pizkat mailak ikusita, hautatu zenituen historian edo lehen hasieran kontatu didazun historia horretan datostelako. Bueno, dena esan duzun guztiatik egi pare batzuk daude, esan nahi dudana da, azkenean historia horretan pentsatu genuen zein ziren o zein izan litekeen gure mitologiaren pertsona igual nabarmenenak, ezta? Eta, hori, Tartalo, Basajaun, Lamia, eta Mari, pentsatu genuen hori, igual egon behar zirela, ezta? Eta gero, mailak egiterakoan, pertsonaiak erabakita izatea, pizkat zein tokian egon behar zen mail bakoitza. Egia zan da, lehenengo egin genuen puzzleak pentsatu, ezta? Zein puzzle egingo genituen, eta gero pentsatu genuen nola egokitu puzzle horiek maila bakoitzera. Eta mailaren diseinuaren erabakia, hori pertsonai erabaki genituen jokoan sartuko ziren pertsonaiak, pizkat modelatu edo zuzendu zigun nola diseinatu eta nola pentsatu. A ber, ideia gehiago. Pertsonaien koloreak eta abar, suposatzen dut ere historiarekin lotzeko direla eta abar, eta adibidez, uste dut, ez da oso ondo gogoratzen, baina adibidez uste dut sorginaren koloreak edo aldatu egin izan dituzuela. Ez dakit zergatik buruan daukat hasieran, Fan and Sirius horretan frogatu nuenean, morea zala eta orain beltza da, beltza nabarmenduagoa dala eta bar. Hori be, igual... Posibiliteke hor saiatu zenuen bertsioa, igual bertsio
oso lehena izan zen, ez dakit, igual bertsio zahar bat zen, eta nire ustez, ez dut uste Sorgina aldatu egin dugula, baina ezin dizut hori guztiz konfirmatu, baina uste dut ez, Sorgina ez dugula aldatu. Ez dakit, esan dinot, Sorgina dinot, azken finan esan duena pizkat, kolore... Igual irudia bai egin dugu pizka bat remargotu edo berriro ez dakit, baina igual irudia, ez modeloa, ez dakit. Pentsatzen, oraintzi naiz pentsatzen eta... Azken fina esan nahi dudana da, pizkat esan nahi dudana da, igual, jokoaren koloreak eta bat pizka bat hautatua igual historia be pizkat egokituta edo pertsonai berez nolakoak ziren, nola representatu diren igual gure historian zehar basau egin zaretera hautatzeko eta horrelako gauzak. Egia esan da joan dira horrela ateratzen. Igual bai maila batzuetan, igual Laminzulo edo hor azkeneko maila Zugarramurdi, Tartaloetxe, bai. Tartaloetxe, egin genuen hori, pentsatu genuen hor tartalo bizi zela hor kobazulo batean, hor mina bezalako kobazulo batean, eta koloreak igual bai erabaki genuen horiek erabiltzea, hori tartalo hori pizkat iluna edo iluntasunarekin zerikusia zutelako, baina gehienetan aldik eta maila diseinatzen genuen bitartean horrela ateratzen ziren koloreak eta diseinu generala. Gero bebai argiaren, guk erabili dugu bideokoa egiteko erabili dugu Unity, eta hor Unityn argia optimizatzeko problema lantak egon dira. Azken argiarekin froga asko egin izan behar ditu emaitza hori lortzeko. Ez dakit ez da zer galdetu nago. Ikusten ari zaretenok, zuzenean, edozein duda, edozein galdera, mesedez bota, aprotxatuko dugu hemen, gonbidatuak ditugula, esplotatuak dituzue, gonbidatua nahi dituzuen duda guztiekin, galdera guztiekin, edozein momentutan. Ez dakit ez da, nola edo zer nago pizkat blokeata. Sorginaren potereak hautatzeko edo, baita ere izan zenituzten igual maila kontuan hartuta, edo pizkat topikoenak, edo... Puzleak gehiago esan da, ezta? Azkenean mailen diseinua eta mailaren hor kokapena eta, guztia puzlea kontatzen genuen, kontatzen zigun, ezta? Esan nahi dudana da, puzlearen soluzioa zein zen erabakitzeko, edo hobeto esan da. Nola puzlea izan zen lehenengo gauza, pentsatu genuen lehenengo gauza egitea, gero horretatik erabaki genuen nola azmatu zezaketen puzle bakoitzak. Eta orduan horrela joan ziren botereak agertzen. Beraz, suposatu dut baita ere, pizkat, potere kantitatea, baita ere, mai kantitateak edo mugatu egin zituela. Bai. Azkenean bi maila daude botere bakoitzarekin zerikusi, erlazionatuta, eta orduan lehenengo mailan boterea ematen dizu, eta pizkat hori aurkezpen modua edo botere horren aurkezpena izango litzateke, eta bigarrena botere hori beste guztiekin saiatzen da elkartzen, ez da, edo. Bai, azten da kombinaketa, eta gero hor amaieran topatzen dugu Tartaloetzen
pizkat potere guztien erabilpena, erabili behar dituzula hori da. nivela edo maila pasatzeko. Niri asko gustatzen zaidan gauza bat, eta egia esan da ez da intenzionatua, osea, azkenean gertatu da, eta punto, osea, mailak egiten genuen bitartean gertatu zen. Gure ustez, era bakarra egon altzen edo egon behar zen, hori, puzzlea asmatzeko, ezta? Baina azkenean, boteriak direla eta gertatu da nolabait batzuetan puzzlea era ezberdinetan egin aldela, ezta? Botere ezberdinak erabili direla, hori edo era botere ezberdinak erabili direla, puzzleak asmatzeko. Osa, azken finean potereak direla eta bide bat baino gehiago dagoela emaitza berbera lortzeko edo maila pasatzeko. Hemen daude berriz galdetzen, ea nondik etorri den ideia. Lehen kontatu dudan bezala, bideojoko bat egin nahi genuen, eta azkenean hasi ginen pentsatzen nola edo zein istorio kontatu, ze azken finean bideojoko bat, bideojoko bakoitzak istorio bat, edo istorio bat baino gehiago kontatzen ditu. Eta hasi ginen pentsatzen zein istorio kontatu, asmatzen, pertsonaiak, eta azkenean hori, prozesu horretan geunden bitartean, norbaitek bota zuen ideia, ezta? Zergatik ez gure mitologian, gure kulturan, gure historioetan oinarritu. Gainera, hemen ateratzen badugu jokoa, igual arrakasta, ez arrakasta, baina ez dakit. Deia erakarri edo arreta. Hori da, arreta gehiago igual erakarri izan algo du, ezta? Horregaitik pentsatu genuen eta gainera, eske goratzen dut momentua, lankide batek esan zuela hori. Igual, zorgina pirulina izan daiteke hori pertsonaia, ezta? Abesti popular abesti horren arabera, ezta? Eta horrela pentsatu, justo abestearen kontra, ezta? Kontrakoa, gure pertsonaia ona izatea eta hori, zorgin txiki bat izatea eta zorgina pirulina izan zela. Eta hor hasi zen, hor jaio zen ideia. Ideia, era bikaina. Jokoa egiteko eman dituzue, 2-3 urte, gutxi gora bera, holan pizka bat, eta zenbat, igual jendea pizkat kontuan hartzeko, joko bat egite igual nahiko komplikatu esan daitekeela. Jokoa egiten egon gara urte oso bat, eta gero egin ditugun aldaketak, igual 2 hilabete lau horren inguruan. Jende asko, jende gutxi? 6 pertsona inguruan, 7, bai. Talde ona. Bai, talde galanta. Indi bat izateko azken finean, indi bat da, ez? Nolabaitean, mundu horretan jaioa, talde ona. Onenetarikoa nahi esan da, porque joko asko, indi asko izaten dira 1, 2, 3, gero fanen laguntzaz, eta bal. Hizkuntzak, nola hautatu zenituen 6 hizkuntzetan egin, edo... Azkenean nola euskal mitologian historia bat kontatzen zuen, euskara egon behar zen. Osea, eske hori ez zegoen dudarik. Eta gero, gaztelaniaz, ateak ez dizteko, ezta? Osea, azken finean bideoko bat ateratzen baduzu eta bakarrik hizkuntza bat sartzen baduzue, edo baduzu, ateak izten ari zara. Zure kontra botatzen ari zara harriak. Bai, nolabaitean ateak izisteko. Eta supusatzen dutena berera, ingelesa pixkat mundiala dalako. Bai, gero hori, Steamen bertsioa pentsatzen hasi ginen unean,
normala izan zen, prozesu bera bili genuen. Estimen egongo bada, azkenean nahi taiezkoa da ingelesez egotea. Noiz edo nola edo zergatik pentsatu zenuten Steamera bota edo Steamen argitaratu? Bueno, pentsatu genuen gure jokoa nahiko ondo dagoela. Guk oso harro gaude egin dugun bideokoaz. Lehen esan dizudan moduan, pena ematen digu amaitu guztiz amaitu ez ahal izatea, hori mai hori gehiago sartu izana lehenengo bertsio horretan. Eta pentsatu genuen nola izango zen posiblea erabili edo egin genuen hori lan guztia beste puntu batean edo guztiz esprimitzea. Eta igual pentsatu genuen beste enpresa batek esan zigun hor Greenlighten prozesua ez dela oso zaila eta geneukan produktuarekin posibilitateak geneukala. Orduan, buelta bi eman genituen ideiari eta hasi genuen lan egiten. Hemen galdetzen ari didate plataformei buruz, plataformetan printzipioz ez bana biltzarto PC-en bakarrik, ezta? Bai, PC-en bakarrik dago. Planik igual kontsoletara eramateko edo kontsola konkretu batzuetara edo horrelako porten bat egiteko? Oraindik ez, egon gara frogak egiten Linuxekin eta Macekin, baina nahiko lan kopuru handia egin beharko genuke horretara egokitzeko, ondo egokitzeko. Eske azken finean arazo asko irteten ziren hor lehen unean eta jokatu alziren bertsioak lortu genituen, baina arazo asko zeukaten. Orduan, ari gara pentsatzen igual Linux eta Mac bertsioak ateratzea, baina oraindik ez da ezer fijo erabaki. Igual jokoa ondo egiten badu, posibilitatea da kontsoletara egokitzea, baina printzipioz ez dut uste. Orduan azken finean jendea hor animatzea eta esatea eta aitan frantsesek esaten duten hori zarat egitea, ez? Bai, hori zarata asko entzuten badugu, lan egitea, lan egiten jarriko gara, ez dago dudarik ez. Egia esan da, konsolen munduan sartzea pizkat zailagoa da. Azken finean, diru kopuru bat behar duzu hor lehenengo atal hori saiesteko. Eta, horregaitik, igual printzipioz asmo hori ez dugu izan. Kontsola beti izan dira igual PC-arekin konparatuta, beti izan dituzte hori igual pizkat jainkoak antzera edo ez, pizkat hor, eta ate itxi batzuen antzera, behar bada, beti izan dira hor apartekoak bezala, nola baitan esateko. A ber, gauza gehiago, a ber. Itzultze lana, klaro, suposatzen du kriston komplikatuak egiteko, mantentzeko berez esan nahiak eta bar, klaro. Bai, hori lan guztia subkontratatu dugu egin da, azkenean guk ez gara itzultzaileak, eta hasierako bertsio batzuetan saiatu ginen hori testuak guztiz itzultzen, baina ni naiz azkenean igual euskara dakien gehiena eta entzuten duzun moduan ez naiz euskara ditua. Pizkat oksidatu da daukat, baina horregaitik saiatu ginen itzultzaile profesionalak kontratatzen eta azkenean itzulpen
profesionalek izateko, ezta? Bai, hobeagoak eta ondo eginak. Vale. Orain nagoela hemen oma basoan, eta tetxe dela hemen atala asko gustatzen zait, baina baita ere komplikatu egiten zait, nik ez daukadalako lan bizio periferiko lan imaginazio, nola ikurritu zitzaizuen irudiekin horrelako joko hau osea, nahi dut esan, zoetxetan margoak izatea eta zuk angulua aurkitu behar izatearena egiteko, sortzeko irudia, ez? Nola ideia hori edo nahiko pitxea iruditzen zaidal, edo nahiko kuriosoa berez? Nola... Azkenean, horre, osea, gehienetan, esan dizudan bezala, gehienetan gertatzen da, pentsatzen duzun gauzak, osea, maila hau esen horrela izan behar. Osea, beste idei batetik atera egin zen. Margoekin ere jolastu behar zen, baina azkenean frogak egiten azkenean maila bakoitza 2 edo 3 aldiz egina dago. Lehenengoa prototipo bat bezala eta puzzle hutsa hor jarrita, ea interesgarria eta divertigarria den. Eta hor, puzzlea pentsatzen joan ginen arabera egokitu ere egin behar izan genuen. Eta azkenean hau atena zen, ez dakit sortez edo zoritzarrez, baina horrela gertatu zen. Bueno, ondo ez, niri asko gustatzen zait, bitxa egiten zait, gainera nik ustut dela mekanika bat nik ustut, ez dudala ia inoiz ikusi, eta nik ustut hor puntu favorean puntu oso egoki bat dela zuen alde. Preso erabetzen ari dirate, ez badut txarto gogoratzen esan didazu azkenean, 9,90 euro. Bai, 9,99, bai, Bai, 10 euro eta euneko bihar, euneko amosteko deskontua. Bai, lehenengo astean izango du, bai. Eta zuen webgunetik erosten dutenek, gainera, bigarren kei bat opari, osea, merkeago eta hobeago ezin dizuete utzi. Bueno, egia esan da, webgunetik erosten badute, erosiko dute hor kopia fizikoa, osea, bertzio fizikoa, hor karatularekin eta DVD-a. Eta hori eskuratu, hori eta gero Steameko kode bat ere doan eramango dute. Hor webgunetik erosten badute. Jode, vamos. Inoiz baino beto. Jode, ze ondo zeintzen dituzuen fanak. Kaguental. Azkenean fanak dira guk jateko ematen digutenak, osea, ez badugu zaintzen, inor ez ditugu zainduko, eta bere ez digute zainduko, bai, osea, azken finean. Orain kurritzen zaidala, ikurritu zaidala, gainak Steamen gaur egun dekon Steamen daukan workshop horrekin nun jendea hain ditzaken bere nivelak, bere gauzak eta abar, okurritu zaizu edo, okurritzen zaizu edo, igual orain botatzen izuet eta iruditzen zaizu ideia ona, nola baitan edo ustari jendeari bere nivelak egiten, besteok deskargatzeko eta jolasteko eta abar, okurritu zaizu, ideia deko zue... Bueno, posibilitate ona da, baina gertatzen da azkenean hori egiteko asko aldatu, maila editor de niveles, horrelako zer egin barko genuke, eta hori lan kopuru handia izan barko zen, bai. Ez dakit posibilitate bat, ez dugu oraindik aztertu, osea, posibilitate moduan hor dago eta izango litzateke polita gutxien. Bai, orain lehen Mariorekin lotuta eta egin zuten Mariok egin zuen Mario Maker jokori eginda eta okurritu egin zait bat batean eta sin más horre ideia botata geratzen da. Bai, ideia ona da, bai, benetan. Bueno,
arazoak izan dituzu hor... Bai, eske, hori konkretuan pillo bat kostatu egiten zait. Osea, ez dakiz zergatik, nik horrelako gauza hauetarako nahiko txarra naiz, plataformetarako. Keba. Bai, uste duzuna baino gehiago, bai. Joko egiterakoan eta mai kantitateak egiterakoan, pizka bat ere kontuan edo behiratu saiatu izan zineten iguale pertsona bateri eman hartu alzion denbora jokoa pasatzea edo egitea eta bar, pizka bat zenuten kontuan hartu edo nola hori, porque gaur egun beste arazo igual izan dut, gaur egun beste bideojoke duten beste arazo bat nire ikuspuntutik da igual jokoak superonak dira, baina bat-batean kanpainak edo historiak eta super laburrak dira eta orduan jendeak esatzen da edo kriston kanpainak hipermegaluzeak dituzte eta jendea baitarek esatzen da orduan behiratu zenuten pizka bat iraupena mailak eta abar edo holan pizka bat geratu izan zen bezala. Egian esan da horrela geratu zen bezala. Ez dizut ezurrik potako. Baina gero jolasterakoan ikusi genuen jokoaren luzaera ez zera laburra. Bueno, gutxienez guri ez itxaigun laburra geratu edo... Hasieran gure beldur bat zen oso laburra geratzea eta igual maien bat falta ziola jokoari, baina frogak egiten zijoan arabera, azkenean ondo iruditu zitzaigun nola geratu zen hori iraupena. Bai, iraupena, bai. Bai, nik uste dut, eta hau ja nire uste pertsona da, nik gutxi gora bera, ez nahi zer du lau ordutara pasatzeko, 3 orduta piku. Eta nik uste dut baita ere, igual gauza hona izan daitekena da, arratsalde batetan egin dezakezun joko bat dala. Orduan hartu dezakezu nolabaitan kasual bezala, ez? Eta gogoak ditute jolasteko. Eta arratsalde batetan jarri alzala eta jarri alzala hor jolasten eta bukatu dezakezu. Eta horrela gogoak dituzun egun guztitan. Gero, egin ditugun aldaketekin, rejugabilidad gutxi bat gehitu diogu, hor lorpenekin eta hori time attack delako horrekin, ezta? Bai, gaina... Mai guztiak daukate denbora bat, eta hor denbora hori baino gutxiago iraun behar duzu, hor mai horretan, lorpena lortzeko, lorpen hori, lorpen dut, azkenean sartu genuen hogei tamar inguruko lorpenak. Bai, ustut, orain esango dizut, 35 lorpen totalean. Hori da. Nik hemen ikusten dut, gehitu zen dutelako hemen denbora arloiua eta nik hemen ikusten dut bat baino gehiago saiatuko dela speedrun horietako bat egiten, ziur nago gainera. Porque gainera da horietako jo bat nun behin dakizunean nola edo nondik ibili behar zaren egin dezakezuna dida batetan. Nik hemen ikustut hor hemen bat baino gehiago saiatuko dela speedrunen bat egiten. Espero dugu egitea eta guk ikustea. Hombre. Gero eguzkilorena bilatzearena, hartzearena eta bar pizkat nola okorrutu zitzai zuen edo nola edo zergati arrazoia, ez pizka bat Bueno, hori gauzak joko barruan aurkitzea oso arrunta da, bideojokoen munduan, batzutan dira moneda bai, txamponak, beste batzutan dira ez dakit panpinak edo, eta guk pentsatu genuen zein ezagorri, zein irudi, zein elementu, mitologiako zein elementu
bilatzea zen aproposa, eta Euskilore kontua hor zegoen, historioan bebai bere garrantzia dute, eta bueno, oso erraza izan zen, oso denbora gutxitan iruditu zitzaigun Euskiloreak sartzea. Igual niri hor Euskiloreekin bilatzea gara eta igual pizkalpena mandit, ikusi dalako jarri zen dutela baita ere pizkat pertsonai buruzko historia, pizkat bere historia, bere trasfondo hori, jendea ezagutzeko eta jakiteko. Igual, ez dakit, igual pentsatu zenuten pentsatu, baina nik uste dut igual behar bada pizka bat Euskiloren kontuarekin igual pizkat falta zaiola izan daitekela nolabaitean premio bat, hau da, aurkitzen dituzu nivel osoan horretan, igual, eta boste Euskiloreak, eta sari bezala, ematea adibidez, pizka bat historio zati bat, trasfondo zati bat, edo horrelako zeo zer. Hori... Bai pentsatu genuen egitea, horrelako zeo zer, joatea pertsonaien historiotzo batzuk, desblokeatzen edo dolortzen poliki hori, alik eta Euskilore gehiago daukasun neurrian, bai. Euskilore gehiago lortzen duzun bitartean, pertsonaien historioak desblokeatu joatea. Baina gertatu zen, kontatu dizudan bezala, denbora oso guztien eukan aldaketa hauek egiteko. Ezkenean produkzioa eten egin behar izan genuen aldaketa hauek burutzeko eta egiteko, eta ezin izan genuen gauza gehiago sartu. Aldaketa horietan bebai zegoen pentsatuta azken mai hori egitea eta gauaren kontrako borroka bat izatea, baina azkenean denbora oso laburra izan genuen eta egokitu izan behar genuen geneukan idei guztietara. Boraintxe bertan uste dut, gainera zuzenean bugeatu egin zaidala. Baina. Ya está, listo. Vale. Listo. Bueno, orain horrek Steam aktualizazioen kontu horrekin eta daukan abantailekin nordak igual hemendik denbora pizka batera, ez? Bai, lehen esan, gure guk klaro daukagu jokoaren atzean egongo garela, hor soportea ematen eta arazoa konpontzen eta denbora badaukagu eta ikusten badugu jokoa ondo badoala hor Steamen, joango gara aktualizazioak botatzen, noski baiet. Baina, ikusi behar dugu zenbat denbora daukagun aldaketa handiak egiteko, ezta? Baina ez dugu bat ere, kontuan hartuko du, kontuan daukagu egin nahi dugula aldaketak, bai. Aldaketak, aktualizazioak hobeto esan da. Bai, hori da. Bakarrik bat eratzen zaizu. Bai, ez. Ez que nago aldi benean galdera pentsako, nahi hemen dena guztia, primizia, dena gainera, ez que baita ere pizka bat nire buruan arraro egiten zait, ez, ditudan arpidun kantitatekin horrelako primiziak eta mobidak izatea, arraro egiten zait eta nago pizka bat erdi emozionatuta, erdi pentsako eta bai. Osa gehiago, a ver. Berez, hau, nik uste dut, suposatzen dut baietz, edo ez, pizkat zuen lehenengo nolabaiteko jokoa ez, pizkat ikasten nola egin, frogatuz eta bar. Bai, azkenean gure lehen joko profesionala, esango nuke, baina bai da gure lehenengo bideokoa, beste batzuk egin ditugu, baina beste kontzeptu edo beste
momentu batzuetan egin ditugu, eta, bueno, hau da gure lehenengo bideoko profesionala. Orain egiten ari gara, bueno, hor daukagu nolabait, pentsatuta eta, bueno, prototipo bat daukagu, beste bideoko batekoa, eta bueno, hor dago beste ideia bat. Hor dago, oraintxe lan egiten ari garen beste ideia bat. Aha. Ferox Anima izenekoa. Xerox Anima. Xerox Anima. Hori bai dela multijokalaria eta, bueno, eta horrelako ideia orokorra MOBA antzeko bat da. Gaur egun nahiko modan dauden joku mota, gainera. Ideia, atzean dagoen ideia, hori, botako dut horrelako animaliak hor borrokak egin behar dute, arena batean, eta, bueno, animali bakoitzak deko bere botere ezberdinak. Lolantzeko bat, ez, nola baitean, baina... Baina ez da LOL hori MOBA... Ez estilo horretan, ez daukat beste bat buruan, baina ez zait ateratzen izena. Ez da MOBA tradizional bat bezalakoa, ez deko hori hiru karrileak eta bakarrik dira arena bezalakoak. Bai, nire ulertzen zaitut ezke egia esan da, gainera beste indi bat da, buruan daukat, baina ez dut gogoratzen bere izena, da arena bat, azkenean zirkoak edo kolisak zeukanten arena itxi batetan, horrelako zelai borobil batetan, nun bi, hiru, lau, pertsun kantitate ezberdinak, burrugatzen dute bakoitza bere stat, bere gauzekin, bere habilitateekin, bere... Bai. Unreal Engine egin da dago, bakizu? Ez dut gogoratzen. Baliteke. Ez gogoratzen baitzen da, baina bai, ezaudu talde bat horrelako... Gainera, Fanan Sirusan egon zen baita ere. Bai, joko berbera da, dudarik ez, baina ez gogoratzen baitzen zen. Gaina, eske gogoratzen dut, frogatzerakoan Fanan Sirusean, oparitzen zizuten kate bat, Steamen, frogatzeko eta bar, eta oso ondo zijoan, oso joko itxura hona zaukan. Grafiko galantak zituen, bai. Eta ondo bai, optimizutua zegoen. Ez dut gogoratzen izena, benetan. Ez, neu bez, eta betu hemen ditu dara propaganda Fanan Sirus guztietakoak, hemen botatu, ordenabio ondo botatzen hor propaganda guztia. Garretzen didate, ze publikolako dagoen zuzenduta. Lehen komentatu dugu, dagoela zuzenduta publiko guztientzako. Bai, publiko guztientzako da. Nik esango nuke 6-7 urtetik bera divertituko dira eta entrenituko dira, baina bueno, igual hobeto hori 6-7 urtetik gora beraiek bakarrik jokaten badute. Laguntza behar dutera, bari izango dutera, baina, porque nik uste, adibidez, orain adibidez heldu naizen nivelera, konkretuan, hau, nik hemen egon ditxe goratzen dut, nengoela lagun batekin hitz egiten, nengoen erakusten pixka bat berari, holan pribatuan ez, bere uste emateko eta nik goratzen dut, 5 minututan jokurrutu zitzaiola nivel honetan egin behar zana, eta nik hemen, nola egin behar hori, eta nik hemen, ez badit esaten hori, zer egin behar zan, nik daño txut hemen botatzen naizela hortu betete, ez dut bala egiten, fijo gainera, orduan... Gertatu daiteke eta arrunta da, Osea, azkenean guk frogak egitelakoan, bakoitzak egiten zuen maila edo, bueno, 2 edo 3 pertsonak mail bakoitza egiten zuen, eta gero besteak frogatu behar zuten maila. Eta gertatzen zen batzutan, batzuk oso arin eta oso azkar azmatzea zer egin behar zen mail bakoitzean, eta beste batzuetan azkenean esan, mesedez, esan nola egin behar den maila, ezke nago hemen bueltak ematen eta ezin dut maila edo puzzle asmatu.
Bai, ni gainera gogoratzen dut hor puntu batzutan laguntza bere zain duela, porque nengoen guztiz atrenkatuta. Bitu, ezaretik komentatu dugu MOBA, batelite, eta baliteke, ez dut hemen konkretuan arenaren irudiak ikusten. Battle Right. Eta baina baliteke, guztiz baliteke. Baliteke... Baina hori isometrikoa da, ez da nik ez... Ez que nik igual hemendik momentu batetan ireki dezaket... Ez dut goratzen, nik goratzen dut, gainera goratzen dut arena, eta dana daukat buruan zeukala erdian borobil bat jisten zala edo gotzen zena, eta horrelako mobidak. Orduan hori bai dela bat den hori borobil bat zegoen hor arena ardian, bai, hori bai da Battle Right, bai. Bai. Ikusten zen ikuspegi isometriko bat moduan edo, bueno, ikuspegi hirugarren pertsona bezalako kamera zeukan. Ez badut aldatu nik ustut hirugarren pertsoneko kamera bat zela. Baina, orduan... Uste dut, ez dut, aspaldi galdu niola. Battle Right hori isometriko kamera depo. Osea, ikusten da ikuspuntu isometriko batetik. Ez dut... Horaren erdian dago horrelako borobil edo esfera bat mantzekoa. Ez dakit zer egin behar den berarekin. Baina bai. Ba, ez dut gogoratzen, aspaldi galdu niola baitare... Gogoratzen dut, nintxa frogat eta asko gustatu egin zitzera, baina hori, aspaldi galdu nion pista. Zaten beza, ezkenea hainbat joko eta hainbat gauza aldi berean gehiagi da buru baterako. Bai. Urrearen Engine lauko bat grafiko honekin Paragon, bai, Paragon oso bikaina. Ikusi lehenengo egunetik. Paragon. Bai. Nik ikusi nuen, nik gaina... Duten oraintze ez dela denbora asko irten den jokoa, ezta? Bai, ez dakit ez da alfan edo betan dagoen edo, ez dut goratzen. Nik goratzen dut... Oraindik ez da irten, bale. Nik goratzen dut betatik izan zela... izan zen ikustea hor ditxoak eta nahi jo, madre mia. Jazta. Nest... Paladins lore eta guzti hori pikutara. Beit, olein gainera hemen dagoela nivel honetan, nola okurritu zitzai zuen hemen jolasterena ez ikusten diren margoak moetzen direla, figurekin eta bal, zen eta horrelako nibelak hain bitxeak iruditzen zaizkit, ez dakit nola demontra okurritzen zaizkizuen gauza hauek. Egia esan da, hau lankide bati buratu zitzaion, eta, azkenean mitologiaren zerikusia daukaten, edo mitologiarekin edo historiarekin zerikusia daukaten irudiak eta elementoak erabili beharra geneukan. Eta pentsatzen, azkenean, hori iruditu zitzaion, buratu zitzaion, hori esan da. Margo hori rupestreak hor aurkitu jobazulu horietan aurkitu ditzaketen edo aurkitu zenuten, zuten irudi horiek, irudi horiekin jolastea nolabait pistak emateko, ezta? Osea, zer egin behar duzun, hor dauden totemekin eta... Bai, gaina nik ez dakit zergatik baita ere ataskatzen ari zait bat batean. Eta ez dut horrelako sozer zala. Bai, margoak esaten dizute zerbait, hori kolorearekin zerikusia dut. Bai, magiarekin, baina ez dut goratzen erdiko tamainan egon bar zirera edo txikien, eske hor dau dokan neu, porque claro, haundito eta txikitu aldiren pieza guztiak hiru tamaina dituztez, nolaitan txikia, ertaina eta haundia edo hor extra haundia, orduan pizkator hemen ez dakite, bai, justo, vale, listo, jazta, martxan berriz. Orduan, hau, haundian,
Bale, abaundian eta hemengokoa txikian. Benetan batzutan horrela, nik ez nuke horrelako buru bat izango. Bueno, momentuan egon behar zara, pentsatzen eta batean ideiak agertzen dira, buruan, osea, benetan. Bai. Bai, ez nuen pentsatuko horrelako puzleak irudituko zitzaigunik, baina azkenean pentsatu eta frogak egin eta mailak deusestatu eta azkenean agertzen dira ideionak, Bai. Adibidez, tartaloetxe uste duzela, ematen dizutenean azkenengo boterea, tartaloetxe edo... Izateko boterea, ez da? Ba, hori da, bai. Hori adibidez, nivel hori da, osea... Gaina asko gustatzen zaidan nivel bat da, eta gainera hori gehitxarena gero gehituta deko zuela laberintoa eta dana. Jolasten pizka bat gora, bera, materializatu, desmaterializatu, pizkat guzti hori nahazten. Gero baita ere nivel horretan aldatu duzue hasieran dagoela bi horizontala eta erdian bat vertikala. Bai. Hasieran gogoratzen dut hirurak materializatu da zenituela. Errazagoa egin du, bai. Bai, pizkatxo eta eskertzen da, porque nik hori ja toalla lurrera bat eta suena, ya está, osea, ja honekin ja ezin dut. Goratzen dut nola euki zenituen zailtasunak, bai. Bai, gainera, nik goratzen dut, gainera egon nintzela, zenbat irauten zuen eta dana. Osea, bai. Ematen zuen baina komplikatu bazan, gainera, zen, horizontalak solidifikatu behar zenituen eta vertikala transparente bilakatu edo horrelako zeozer. Zuek ematen zion kriston buelta. Bai. Nahiko zaila zen, bai. Niri ere kostatzen zitzaidan, pasatzen nuen, baina kostatzen zitzaidan. Horregaitik aldatu genuen, azkenean denbora guztian eduki behar duzu zure publiko objektiboa. Bai. Ze bestela behar baino gehiago saltzen dituzu, behar baino gehiago zailtasuna sartzen duzu bideokoan eta azkenean hori apurtzen duzu hori kurba, hori zailtasun kurba. Bai, nik uste dut gainera, kasu horretan konkretuan, frustrazioa edo ekarri zuela eta hori bai dela izan zitekela gauza bat nun edozein joko pikutera bidari dezakena. Pikutera bidatzen, Bai. Nivel hau konkretu hau, sakearen nivel hau asko gustatu egin zitzaidan. Bai, asko gustatu, niri sakea betidatik asko gustatu zait eta hau asko gustatu egin zitzaidan. Nola, lehenik eta lortu behar duzun pieza. Osea, hasia zera pentsatzen zuk basua zona lehenago, joango gara gainera, dekugu hemen txurien erregina, eta nola lehenik eta pentsatu behar duzu igual pizka baten peoia nola aldatu alzenak zenezakeen erreginagatik etzen zarenean amaierara, eta beste tokira. Orduan, ja gero fijatzen zara eta hemengo jan ikusten dugu dagoela beste peoia justo, nola ekarri behar duzun onarte, erregina ekartzeko eta gero ja behin hemen zaudela ja sake tablan, hasi bezala begiratuz esaten duelako, ez dugu irakurri, ez dute eman dizuela denbora irakurtzeko, nola jartzen du mugimendu bat, eta jake emat eta maitu egiten da. Orduan nola jarri behar zain hor pentsatzen sakearen, nola pasatzen zara berez, joko horren mekanika, sorgina edo zuen jokoaren mekanika hauetik, nola baten sartu behar zaren sakearen mekanikara pentsatuz nun jarri behar duzun erregina puzlea egiteko, ez? Hori, toki hori asko gustatu egin zitzaidan, niri pertsonalki. Arazo bat zegoen hor, pentsatu genuen nola errazagoa egin alzen, baina azkenean errazagoa egiten genuen puzlearen zentzua eta puzlearen mamia galtzen zen. Eta horregaitik erabaki genuen horrela ustea, azkenean ez da hain zaila eta oso erraza da,
erregina leku guztietan jartzen joate, azkenean asmatuko duzu zein den erregina jarri behar den tokian. Frogo bat izan dituek hori egin dezakezu handik, kasualitatez hori lagunarekin dengoela, eta hasi ginen hor pentsakor, eta bera adibidez ez, bitxez esan duela, aurreko puzlea berak atera zuen ez, hori kobako margoena eta nola diz, sakearena, neu igual ohitura handiagoa neukanez, nola, niri errestasun handiz atera egin zitzaidala, eta bera geratu zen como, egia da! Bai. Ez, orduan... Puzzle hau dekon bitxikeria bat, ez duzu aipatu, baina niri asko gustatzen zait, hori nola hiltzen zaren hor txejauna dagoen tokira, hor kaiola horretara, eta hor dagoen maila eta liburua, eta batean hor sartzen zarela, txikitu batera, eta nola dagoen hor... Bai, dena txikituta. Bai, egia da, asto egin zail komentatzea, egia da, eta gainera, askore gustatzen zain nola, jartzen zaren, maitik, ez, sakea dagoen tokitik, eta ikusten duzun, beste sorginari ez, hor, como, hemen nau, lagundu! Bai, etxe jauna hor, bai. Hori, egia da. Hor truko galanta dago, maila bitan dago eginda. Bai, egia da. Maila dago bitan eginda, bat da oso handia eta bestea da normala. Eta orduan, gertatzen dena da, hor liburua ikutzerakoan, beste maila dagoen posiziora eramaten dugu pertsonaia, eta hori iruditzen, ilusioa egiten du hor guztia handitu dela. Baina, eske... Egia da, osea, batean sartzen zaren hori txikito egiten zaituen horrek oso, jode, horrein ez dut lortzen bitxea da. Baita ere asko gustatu egin zitzaidan nola toki batzutan, bereziki amaieran, eta horretaz kontatu itzen azkenengo niberro horretan ez, jode, tartaloetxeren, tartaloetxe edo koban, amerako koba horretan, nola batxutan edo toki batxutan, ez dakit onerako edo txarrerako, hori ja igual jendea gehien bat esan dezake, nola salto batzuk pizkat justu egiak edo daudela, ez? Bai, izan liteke, bai. Hemen adibidez baita ere, ez dakit bez, ziur, horrein behar dudan salto, guztut baietz, ez dut, baina adibidez, lehen heldu naiz, baina jose egin naiz, eta hori, pizkat justu, momentu batzuetan saltoak pizkat, behar bada justu daudela, orduan... Igual hor, on behar lirateke pizkat gehiago neurrituta, baina bueno, azkenean arazten zara frogatzen eta... Bai. Hemen gertatzen da oso zehatza izan behar genuela, ze azken finean, bi aldizko... Bai, Juana eta Itxulia egin behar dala. Bai, joan behar zarela eta edo bueltatu behar zarela, eta bueltatzerakoan erabili behar dituzula hori, plataforma horiek. Orduan, plataforma horien kokapena eta gero botillak kokatuta dauden tokia oso zehatza izan behar zen. Eta, bestela, azkenean, mugitzen genuen hori botilla, saltoa errazagoa egiteko eta gero beste bueltaera pikutara jaten zen. Orduan, esango dizut truko bat, egin izazu botilla handiagoa, bai. Gehiago handitu eta errazago izango. Igual, jode, egia da. Gero, behitu, hori nire egiten dauen efektu optikoa da. Ez nahiz kontu, eta erain esan duzula egia da. Tamainen mobil horrekin eta kontuan hartuta guk, bat-batean txikiago egin garera, eta orain komentatu duzuna, orain konturatu naiz, pentsatzen ari nahiz hau da tamaina ondiena. Eta zeurazki egongo da beste tamaina bat. Justo. Bai. Eta baitu, hau justo horren jause egin gara hor bat-batean. Orduan, horbe nire ez naiz konturatu beste handiago faltsio bat egiten egin zidala, eta hori be puntu polit bat da. Puntu bitxi bat.
Orain bai. Claro, justo hor faltxe hori. Orain bai, ezta? Orain bai. Gainera baita ere gero divertigarri egiten da baita ere gero itzultzea piezarekin. Bai. Nahiko entretenigarria bat batean. Gainera, gero baita ere kontuz ibili behar zara pieza jartzeta, porque niri gertatu esan zitzaidan, izan zen hemen jauzi zitzaidala pieza. Berdera hor, pozo... Justo eskin honetan. Jope. Orduan gertatzen zitzaidan, saiatzen nintzela, goetik salto egiten ez, atzeko, baina jausten nintzen ona. Eta berriz agertzen nintzen hemen, eta pieza hemen behan. Orduan hor, edo nire okorritu zitzaidan, hemen jausta eta gero hemendik ona salto egite eta giztea, baina behar bada igual baita izan daiteke ideia ona, adibidez, momentu konkretu honetan, hau gertatzen bazaizu eta suizidatu egiten zara, kominen artean, berriz agertzea igual pieza goian, edo zurekin, edo zure ondoan, edo dena delakoa. Bai. Hor, uste dut hori ideia hori pizka bat, bota eta ez, auspanatzea hemen ondoan, edo hemen berriz pieza, porque izan daiteke igual... Bai. Igual ni bezalako... Igual blokeatzeko moduko arazoa izan liteke, bai. Hori da, porque gainera hemen, hau, mugitzen dan, ez eta dana, niri, ikusten, berriz jauzi egin naiz, baina ondo, josten bazera piezarekin pieza be mantentzen duzu. Bai, pieza rapeteta daukazu, bai. Eta pieza bakarrik hor berdera jagotzen bada, berriro agertuko da hor. Bera bakarrik badago, eske justo, gertatu zitzen hor justo puntu, esen horren di lurre, esun lurra ikutu, bai. Zegoen hor sartuta, eta claro, igual, neu bezalako bez, nik, eta jo urtekin ja, igual, niri hori, beste hori korritu zetxean, baina igual, ume gazte bateri edo, esaio bururatzen edo reiniziatu behar du nivela, eta orduan izan daiteke pizka bat negatibua ez, beharentzat edo dena delakoa. Bai, frustrazio... Baina, azken finean, guretzako ona den gauza bat, umeak asko irauten dute, bueno, batzuk, asko irauten dute frustrazio momentu hori heltzeko, ez da? Osea, ni adibidez, asko gehiago frustratzen naiz, uste dut umeak baino, edo harinago. Ziur, igual, pazientzia gehiago dukote behar bada. Bai, gustatzen zai ikusten ari dutena, eta toki berean jausten dire igual 10 aldiz edo 12 aldiz, eta berriro saiatzen dute lortu arte, ezta? Bale, teke, bueno, nik hor uste dut hori pizkat norbaiteri gertatzen bazaio edo ez, porque baliteke hor beste norbaiteri gertatzea eta izan daiteke hor pizkat arazoa. Bueno, orduan, hemen horra kontu zorez jaustarekin. Hemen hartu behar dugu orain erregina. Jartzen dugu erregina eta eraman behar dugu horra. Bestean gainean jarri, beste ikusten duzuenez. Presio plakantzeko badauka hor. Eta bestela zeigu berriz irekitzen. Eta ja nik uste, hasi naizela jokoaren pista gehiagin bat. Tontamentien hombre... Azkenean puzleak asmatzen ari zara, osea, azkenean finean, hori, pistak eman behar dituzu. Bai, hombre, noski, ez dago besterik. Bota galderak, ideiak edo dudak edo dena delakoa, mesedez galdetu dudarik gabe, bale, horrengo garatu behar dut, abetu, bakarri jarri dein da, bai, hombre. Asko gustatzen zer baita egiten duen dantza animazio hori edo, como en plan, bua! Asko ere gustatu egin zitzaidan irudia, sorginei etxizo edo malefizio hori apurtzen dituzunean, agertzen den irudia ez gure pirulina euskriadorekin eta hori maldizio hori apurtzen hori eszena hori be, asko gustatu egin zitzaidan. Eszena horiek... Paul Caballero egin zituen, bai.
irudi politak ditu, bai. Bai. Galdetzen ari didate nola ikasi zenuten jokoak egiten? Ba, gu ia guztiak, teknikoak gara, ingenieroak gehienak, batzuk elektronikoak, beste batzuk informatikoak, beste batzuk telekomunikaziokoak, eta, bueno, Lanbidek, finantzatu zuen ikastaro bat egin genuen Digipenen. Jodio. Digipen dibertsitatean, bai. Ke gozada. Bai, urte bateko ikastaro bat egin zuen, guztiz finantzatuta, 8 ordu egunero, urte batean zehar, 1.300 eta piku ordu izan ziren. Eta amaitzerakoan kure ikastaro hori, gure, lan taldea edo enpresa sortzen duen kide batek bota zuen ideia, nahi bagenuen zehoz egitea. Eta horrela, eta bueltak eman genion ideiari, eta azkenean, horrela batu bildu ginen eta enpresa sortu genuen. Bai, hori esateran, Juan, justo gainera historia da, justo pizkat nola sortu egin zen, ez? Familia hori, ez? Binari talde hori. Ja hor sartuta, historia horretan sartuta, ja, aprobetxatuko. Binari Soul izena nunbaitetik dator konkretuan, edo... Ba, egia esan da, beste brainstorming horrelako prozesu bat egin genuen hor, enpresaren izena asmatzeko, eta ondo soinu, soinu ona dauka, bai. Zeukaten hitzak hasi ginen erabakitzen, gero ingelesez edo erderaz, edo ez genekien oso ondo nola bota eta zer egin. Baina azkenean, teknologiarekin zerikusia zuen zerbait esan nahi genuen. Azkenean, ez dakit arazoren, ideia ona edo txarra izan zen, azkenean kriston problemak ditugu jendeak izenarekin geratzeko. Bideokoaren munduan erratzagoa da, baina beste arlo batzuetan, zego, bideokoak bakarrek ez ditugu egiten, beste gauza batzuk egiten ditugu, eta beste arlo batzuetan hori, izen hori pizkat arraroa gertatzen da. Bai, pizkat, igual aplikazioak eta horrelakoak egiterakoan, igual arraro edo izan daiteke. Bai, zaila izaten da batzuetan, bai, jendeak ez du lertzen izena. Azken finean zuei gustatu behar zaizue, bestela... Bai, eta gure iritziz ondo transmititzen ditu hori enpresaren mamia, ezta? Osea, binari hori soul azkenean hori arima edo gure hausnarketak, ideiak, hori guztia errepresentatu nahi du, eta binari hori alde teknologikoa, ezta? Horan, ez nahiz mugitu horregatik komentatzeko, asko momentu honetan, justo hasiera honetan, deia asko deitu egin zidan, argitasuna, nola argiaren efektu hau eta dana, pilo bat gustatu egin zitzaidan, momentu hau, magiko hau, gainera oso polita, eguzki izpi antzeko hoiekin, gainera asko goratzen daute realitatean dauden eguzki izpi antzekoa gaude gainera, oso polita egin zitzaidan. Galetzen didate soinu bandei buruz, egin zenituzten zuek edo kanpotik kontratatu egin zenituzten? Kanpotik kontratatu genituen, bai. Egia esan da, hor soinuan, igual, nola ez genekien asko, nola edo zenbat kostatu zitzaigun hori, soinuaren kontua. Egon ginen hor pilo bat bilatzen
zein abesti edo zein soinu erabili genituzken. Eta azkenean, kanpotik erosi egin genituen, abestiak eta soinuak. Nik uste dut, gainera maitza egokiekin, porque nire ikuspuntutik hautatu egin zenituzten edo musika oso ondo doakio jokoari. Mistizismo pizkat horrekin emanez eta dana. Uste genuen baina hobeto azkenean geratu ziren soinuak bai eta bestiak bai. Hor musika kontua egia esan da uste genuen baina hobeto. Bai, gaina nire ikuspuntu pertsonaletik joko bat izan daiteke grafikoki primeran, azken finean pelikula, nik beti konpratzen dut pelikula batekin ez, pelikula bat bikain izan daiteke, argudio bikain izan dezake, ikus daiteke super ondo, baina musika, egoera baten esanai guztia, alda dezake kompletuki. Bai. Eta bideojokoetan gauza berbera gertatu egiten da. Orduan nik uste dut kasu honetan oso ondo hautatuta edo asmatuta dagoela musika banda hori nik uste dut oso ondo hautatuta dagoela. Bai, ez asko. Benetan, azkenean nik arduratu nintzen soinua edo FX kontua pizkat antolatzen. Eta maila batzuk igual pizkat hor pobrea geratu zitzaidan, baina azkeneko justo hor tartaloetze dagoen hor maila hori justo hori oso arronagoz, eske asko gustatzen zait nola geratu zitzaidan, justo hori hor soinuak, soinu guztiak hor sartuta eta oso divertigarria izan zen, prozesua eta guzti bai. Bai, musikarena oso, denborarekin, nahiz eta nivel batzuk hor pizkat pobre izan, denbora dagolako eta berriz ere estimeko aktualizazio mirari hori esker dozin momentutan sartu aldatu ez da antxina bezalan azken fina erosten zen da disko fisikoa zegoen konexioak vamos imaginatu bez segurazki gainera segurazki askok esango dut, ni baino gazteago izango da jendea, nik justo naiz, 84koan, nik justo ezagutu dut ziberretara jolastearen garai hori eta eta 256 kilobaitetako modemak eta guzti horiek ezagutu ditut, baina ezagutu ditut. Orduan, antxinean ez zegoen abantai hori, gaur egun Steam den abantai potente hori, gaur egun ez dagoela, antxean ez zegoela, hobeto esan da. Alde guztietatik pi bat abantaile ematen dizkizue. Zuei eta denoi eta jendeari, porque jendea joan daiteke pizkat haien ustak, haien ideiak ez, komentatzen. Eta, zagoa joan zait. Eta, nordaki, zer hemendik hilabete batzuetara zer gertatu daiteken. Zuek hor potera... Guri ematen digu aukera galantak aktualizazioak sortzeko eta gainera hainbat erabiltzaileetara heltzeko aukera, ez da? Azkenean Steam 125 milioi erabiltzaile ditu. Guretzako da, primerakoa. Bai. Ez que, da, igual, jende gaztea, nire gaztea naiz, baina, igual, ja horrelako teknologiekin ez jai izan dana, igual ezin du imaginatu antxina, adibidez, asko gertatzen zen antxinan, niko datzen dut asko gertatzen zela, erosten zenuela jokoa, ez, eta jokoa CD-a zan, adibidez, asko gertatzen zen konkretuan kontsoletako jokoekin. Eta zu gero erosten zenuen espantxioa, antxinaren DLC-ak espantxioak deitzen ziren, bale? Eta berez jokoan bazet, berezuk erosten, hasieran erosten zenuen jokoan berez bazetor, baina egiten zenuen zen desblokeatu zuk jolastu alizateko. Gaur egun, hori ja pizkat
gaur hori aktualizazioekin, DLC-ekin, Steam egin duen booma, duela 5 urte, Steam egin zuen booma, eta hasi zirela, bai EA, bai Uplay eta guzti hauek agertzen eta kopiatzen, Bai. jo, abantai asko ematen ditu. Bai, dudarik ez. Eta gainera hori, Edonorri ematen dio aukera beraien lana hor jartzeko eta guztiekin elkarbatzeko. Bai, Edonor, osea. Zuk egiten baduzu joko bat, hor Greenlighten sar dezakezu, eta jendeari gustatzen bazaio, eta Steamek aproposa aurkitzen badu, Steamen egongo da. Bai, eta Uste dut orain aldatuko dela. Kenduko dutela hori Greenlighta. Ez daki, uste dut dela azkenean bideojoko baina hori kopuru izugarria gotzen delako egunero eta hori barkatu kontrolatzeko aldatu egingo dutela eta Greenlight kenduko dutela, baina orain arte edonork hor zar zezakeen beraien lana eta beraien bideokoak. Bai, eske horrek absurdoki publikatzen diren jokoak eta egon diren baita ere, behar bada baita ere egon diren arazoekin, porque askotan agertu da jendean, non hasi da joko bat egiten, superideia bikainekin, jendea hasi da ordaintzen eta gero batean desagertu egin dira. Bai. Horrelako. Gainera gertatzen da, joko denetariko jokoak ager daitezke hor. Osea, azken finean, nola edonor publika dezake edo aurkez dezake hor beraien bideokoak, askotan igual nola esan, masifikazio moduko agertatzen da, ezta? Ez dut komentatu joan egin zait, baina nivel honetan konkretan asko gustatzen zain nola pizkat, orokorrean nivel guztietan pizkat nola jendeari bideratzen duzuen edo ideiak ematen dituzuen jendeari jakiteko gutxi gora bera zer egin behar duten edo nondik joan behar diren edo nondik mugitu behar diren. Hori asko gustatzen zait, eta baita ere asko gustatzen zait, orain hemen bereziki, nik uste dut bereziki nivel honetan ikusten dala, nola potere ematen dizuten, potere berri ematen dizuten, eta acto seguido, justo zuzenean, erakusten duzuen zer egiten duen eta nola erabili behar den. Bai, pentsatu genuen nola egin ahal izan genuen hori, ez? Ezta, botere bat lortzen duzun unean, nola kontatu, nola erabiltzen den. Eta pentsatu genuen nola zar genezakeen hor mini puzzle edo oztoporen bat, hor botere horrekin zerikusua zuena, boterea erabiltzeko eta zuk mekanika hori ulertzeko, ezta? Da hori, orain erakusten ari zaren zubi hori, Basajaun zegoen tokian, hori, harriak hartu hori da. Eta hor bidetik kendu, eta ezta? Bai, horregatik dinot, azken finean, oso ondo erakusten duzuela hori, potereak erabiltzera, eta hori nire pista puntutik positibo. Hemen esaten didate, baita lehen egon garera hitz egiten Steam Greenlightena, komentatu egin didate, egingo dutena da Greenlight jarri berrean X kantitate bat ordaindu behar izate eta zuzenean publikatu egiten dela jokoa. Bai, horrelako zerbait entzun nuen, bai. Hori baten bat ziur paratuko duela, baina, ideia naukana eta era berera bakarrik aprotxatu nahi dana, azken finean egingo dau, porque eskatzen duten kantitatearen arabera, izan daiteke gutxi edo asko,
Ideien arabera, egon dira oso gauza... Hemen konturatu nintzen, eta botani zuen... Konturatu nintzen gauza batet, ez dakit lortuko dudan egita berriz, baina hemen gertatu zitzaidan, hau, justo... Gauza hauekin, zuek beste bizkat kontuz izateko. Hitboxak eta horrelako movida direla eta... Bai. Horrelako arazoak... Hombre, hau errez konpontzen da ez, pizkat lusatuz, holan pizkat horrela emanez, baina, bueno... Bai. Pizka... Horrelako espresioak egongo dira, eta, bueno, arazoak badaude mailetan hor non... blokeatuta geratu alzaren tokiak, ba, hori, konpontzeko. Bai, no, bestearen bila horre galduta dagoela. Peskat nabil baita ere, begira, ez dakit bada espazio da. Joe, madre mia, Twitter beratuko pizka da, porque erretzen dabil Twitter batean. Bueno, ona da hori. Betu, daude galdetzen non jola zaiteken. Erantzungo diogu PC momentuz. A ver. PC, momentuz PC-en behar bada aurrelago Linux eta esan dugu Linux eta Mac. Bueno, Linuxeko bertzioa baldin badago, Maceko bertzioa berbera da. Osea, azken finean arazoa konpontzen baditugu Linuxerako, Macerako bebai. Ze oinarria hori nukleoa berbera da. Eta demorik edo egon hori galdera hona da. Demorik edo pentsatu duzu Steamen jartzea ez? Steamen dauka aukera hori demo bat jartzea pizkat frogatzeko jokoa bera eta gero nahi baduzu erosteko. Horrelakorik pentsatu duzu egitea edo? Ba, egia esan da ez dugu pentsatu, ze azken finean, bueno, egin alganezake maila bat hor jarri eta maila amaitzerakoan, bairazteko esango dizu edo, ez dugu pentsatu, ze azken finean komentatzen nizuen bezala, denbora beti izan da arazo bat eta koska bat eta gauza asko egin nahi genituen, baina azkenean hor oso mugatuak egon gara. Eta, bueno, baina zu komentatzen zuenen bezala bai, posiblea da orain ez, baina igual beste momentu batean demo hori egitea. Txango doi orduan. Momentuz... denbora, a ver... Egia esan da denbora denbora, jode! Ideia oso ideia da, ez eitzaidan hau inoiz okurritu, betu, ideia hona da. Egia esan da. Denbora, jode... Nago, mugikorren autosusentzailetaz nabil, ja... Direra eta... dute egin. Baina... behar bada... aurrerago... prestatuko dute. Vale. Denboratiko dugun, baina, bueno, bai, bueno, gauzak hor daude, gainera hor bestein bat gauzekin egiten eta bestein bat ideiekin erditik. Oso altu, nik oso altu entzuten, oso altu entzuten badira zuen, barkatu hain berandu begiratzeagatik hori, baina hori konponbide erraza dauka, eta da alde batetik, ez dakiz zergatik nire mikroa OBS-en topera dagoelako hor, teorian igual timponak ez dizkizuet lehertzen. Vale, beitu, orain okurritzen nahi zaite, igual behar bada aurrerago bigarren parte bat, edo aurrerako zeo zer? Bigarren parte bat, bai, bueno, mugikorrerak etarako egin dugu
hor bueno, mundu berberan kokatzen den beste mini-joko edo mini-joko bat. Bai, egia da. Hori komentatu beharra dekogu baita ere. Baina, esan nahi nuena zan, sorgina bi, nahi dute esan, beste historia batekin, igual gauza hobeagoa batzuekin ja pizkat praktika egin hartuta, ez? Ba ez dakit, benetan orain ez gaude momentu horretan, hori esatekoa da, baina ez dakit, zer gertatuko den hemendik urte batera edo bi urtera, ez dakit. Vale, eta orain, baita hori, astuta, suerte esan duzula, porque baita ere astuta neukan, hori, mugikorretan atera dituzue beste 3 joko, mugikorretarako, 3 mini-joko, doainik direla gainera, Bai. ikusi dudan ez propagandetan, gero, botako izkizuet Twitterren bidez, propaganda horren irudiak zuek ikusteko, bueno, jendea ikusteko, porque orain erakutsiko nuke, baina kama sekuestratuta didate, eta eskatu nuen, baina azkenen ez didate ekarri ez ezer, baina bueno, gero botako izkizuet argazkiak, propagandatxo horren argazkia ikuste ezazuen, gaina saiatuko naiz ondo egite argazkia QR kodigo batekin zetorrerako. Bai. Orduan, pizkat igual kontatu igual mini-joko jei buruz. Bueno, azkenean mugikorretarako biloko oso erraza da, 3 erronkak ditu, 3 mini-joko, alegia, eta mini-joko bakoitza, bideo-joko tradizional batean oinarritzen da, edo antzerakoa da, ezta? Osea, azkenean hor 3 erronkak horiek ausardi, ez nahiz gogoratzen, ausardi, igual, 2 minutu intuizio, eta beste ez du gogoratzen. Minutu bat ematen badidazue propagandatxoaren bilanoa, eta holan, azkenean hori, lehenengo bideokoa, Arkanoid moduko bat da, horbean dago zorgina pirulina, eta bera da hori, pilota bideratzen duena. Bigarrena da pizkat arraroa, baina oso divertigarria joztatzeko hori tabletekin eta smartphoneekin. Ze da, kaldero bezalako bat, eta, Dr. Mario hor ezagutzen baduzue horrelako antzerako bat izan liteke. Joan behar zara, kaldero batean, pozimak egiteko ingredienteak harrapatzen. Horbean agertzen dira zein ingrediente hartu behar dituzun, eta joan behar zara hor mugitzen, tableta alde batera eta bestera, hor kalderoa bideratzeko. Eta azkenekoa da buska Wall-E moduko zerbait. Agertzen da hor pertsonai bat, eta pertsonai horren aurpegia beste batzuen artean bilatu behar duzu. Androiden, Android eta iOS. Hori iOS, ez hitz den ateratzen bestea, Android eta iOS. Bai, eta doainik da, gero dago ordaintzeko bertsio bat, ze, azkenean doainik den bertsio hori maila bakoitza, hori Game Over ateratzen denunean, ateratzen da mezu bat, eta esaten dizu horrelako zerbait. Nahi baldin baduzu, bideo bat ikus dezakezu eta berriro saiatu dezakezu aldi batean. Eta erosten baldin baduzu hor jokoa, uste dut euro bat edo horrelako zerbait dela, bitan saia dezakezu hori play edo partida bakoitza eta bideorik ikusi barik. Horrelako zerbait da. Mugikorretako jokoa frogatzeko pendiente daukat. Ez dut, bat gauzakin buruan, pizkat joan egin zait. Ez dakit zer falta zen, zaren falta, zer okurritzen zaidan, okurritzen zaizuen zuei, bota
edo Telegrametik, edo WhatsAppik bai nahi baduzue, Twitterretik, ez dakit holan okurritzen zuen galderaren bat, hortik, ez dakit, ez dut nahi, jokaztut nahi bez askoz gehiago aurrera eraman, porque ja erditik gutxi gora bera gaude, eta ja pizka bat ematen duena baino gehiago egin dugu hor dida batetan. Bai. Bueno, komentatu... Hor daukasun trebetasuna, ez da? Hombre, eske, lehen esaten duena, speedrunak egiteko bere koska daukate, zeren bere erakargarria da horrelako speedrunak egiteko, zeren eta behin gauzak doden tokiten eta egin behar duzuna jakinda, bide irutan jolastuta eta ja pizkat truko hartuta ja egin dezakezu bata estenen atxean zuzenean paratu gabe. Maia azmatzera eta maia gainditzera bai. Galdetzen duten dut dagoen John Brown abesteko aukera, ez dago, momentuz ez dute implementatu karaoke opzio hori. Baina, bueno, poleta izango litzatekena baita hor ez, abesti batekin edo, mekanika poleta izango litzatekena ez, hor zorrinkeri hori apurtzeko, abesti edo kanta edo zuk ez beste esan behar duzula edo abestu behar duzula edo hor etxizo bat bota ez, beste zorrinkeria apurtzeko. Hor geratzen da, zorgina bi joko horretarako. Bai, mekanika bat izan liteke, zorgina bi hori joko horretarako. Komentatu diguzu eta ere beste joko bat prestatzen ari zaletera, MOBA antzekoa. Bai, oraindik oso puntu hasierako batean dago, baina bai. Hor dago asmoa eta hor dago ideia. Pizkanaka. Bai. Hor, bideoko horretako webgune bat, uste dut Ferox Anima dena batera, saltzen baduzu hor Googleen, aurkituko duzuela. Toten bat falta zaitu duritze. Uste toten bat falta zaitu, ala. Posible da. Gorri bat. Ustut, ez, baina, berdin dau. Bueno, holan pizkat, holan ja bukatzeko ja ordu eta piku dara magoia ja bi ordu. Zeran espero duzue jendea hartzea jokoa edo nola espero duzue jendea hartzea? Bueno, espero dugu ondo hartzea. Azkenean ilusio pilo bota diogu edo sartu diogu jokoari eta bueno, espero dugu baita ere egin ditugun aldaketak, hori, pizka bat jokoaren berjokatzea posibilitate hori ematea, ezta? Azkenean, 35 hori, lorpen hori esan dira, 35 sartu ditugun 35 lorpen horiek, pizkat hor berjolazteko aukera hori ematea. Azkeneko lorpen bat oso zaila da lortzeko. Uste dut guk ez dugula lortu inoiz. Komplikatua da, ez, baliteke hori, pizkat birjolazterena igual ez izatea hor. Baina, bueno, hori azken finean baita ere jendearen nahia izango da, eta bueno, hori, nik lehen hasieran komentatu dudana, nik ikusten duela pizkat, joko kasual, ez, nola baitean, ez daukat gogoa igual nik, adibidez, ohitura daukat estrategiazko Total Warretarako jokotara jolastea, ez ditut gogoak horretako zer jolastuko, igual honetara, plan, eta horretako horietako domekak, astean zehar eta horietako momentu horiek nun ez dakizun zer egin, zer jolastu edo hori be... Gutxuneak betetzeko bai, izan eldeke bai. Azkeneko jokoa, nire ustez emaitza ona lortu dugu, arro gaude, irtengo den produktuarekin,
Eta, bueno, espero dugu, bai, jendearen nahietara egokitzen den, ikusiko dugu. Nik uste dut jendea gustoratuko duela, gainera presioa ez da bez garesti, eta biharko berapenarekin gainera, inoiz baino beto. Aste bat egongo da hor berapen hori. Aste bateko zue berapen hori aprobetxatzeko. Bai. Lan bikaina, nire ikuspuntutik lan bikaina, oso gustoko orain gainera esan. Eskerrik egiten ari zaren, hori egiteko stream honegaitik, eta laguntza, eman diguzun laguntza guztiatatik. Keba, nik hasieratik argi neukan, ja berez hasieratik jokoa, Falan Sirius horretatik ja berez asko deia erakarri zidan. Gaina nik nik horatzen dut, itxegin nuela zinintzela gure nagusi jaunarekin, gure urtsi jaunarekin hitz egiten, porque konturatuta zein gaia zalan, gogoan nituen, eta hasieratik hasi nintzen ja gure urtsirekin pizkat hitz egiten, ia hortik pizkat lagundu algenuen igual itzulpenekin, edo horrelako. Ez pizkat saiatzeko lankidetza hori lortzeko. Oso... Baina eskertzekoa da, oso eskertzekoa da. Bueno, hemen dentetaro gaude, gainera, super ondo portatu egin zarien, nik super gustora. Hori, joko fizikoa postorri joango da hormara, poder batekin fijo. Nire etxe propio dauka danean hor ziur egongo da, porque ditut hor pillo bat poster erosita hainbat manga soketan eskegitzeko. Jokoa berez, pilo bat gustatu egin zait. Gainera hemen nengoen pizkat erakusten, olen fijatu egin ezera itxala lehenan, nora mugitzen naizen einean agertu edo desagertu egiten den pizkat itxal hori. Gauza polita, bitxia, ez? Nola mekanika oso ezberdina dauden atal mai batetik bestera, eta aldi berean, batzen dizun, zuk ja ordurarte ikasi dituzun gauza ezberdinak erabiltzera, handitzea, txikitxarena, kasu honetan bez, adibidez tontamentien, mai honetan erabili dugu. Ikasi dugu, potere berria hor hasieran ikasteko, eta gero orain hemen teorian erabili behar dugu, erabili dugu handitzaren poterea subia zerkatu alizateko, subia apurta zerkatu alizateko, eta eraberean erabili dugu objektuak mugitzaren poterea betere totemak birregiteko. Bai. Orduan pizkat kombinaketa hori eta berezeki hori amaierako nivel horretan denbora eramango dizuela, niri denbora eman zidan, nahikotxo. Baita ere, asko, baita ere, kontratu nintzenera arte, baita ere hori, puzzle vertikal hori tubuen puzzle horretan, daudena euske jargi eta... Horrek denbora asko eraman zidan, baina ezean eran denbora asko komplikazioa gatik baizik eta ez nintzerako konturatu zeudela dode bi pieza, edo ni gutxienez bi pieza mota topatu ditut. Bata dana gurutxatua eta bestea dena bi kurba. Bai. Konturatu nintzanen arte, bi pieza horietako hiru pieza zeudela, Bai. bota nintzen igual 55 minutu hor mapan zehar bolta gora bera ematen. Horrek bere gauza ditu, esplorazioa, aurkitzea, eta konturatzea, porque batzutan ni bezalako gazari, Eta nik uste dut hemen, ingo dugu igual azkenengo ronda pizka bat, bolan dudak eta alakoak baten batere okurtzen zaizuen edo, zer jakin nahia, hor, azkenengo 5 minutuak edo, esaten den bezala. Gogoratu, estimen, bihartik aurrera ordu konkretu batean, ja 0000 orduetatik aurrera. Ordu konkretu batean erosial izan, nirona galdetu da, bihar, ordu batetik aurrera konkretuan, izango dela posible eroste, edo ja, gauerdi ertzen danean, ja posible izango dela. Ez dakit benetan, suposatzen dut, 12ak heltzen diren momentuan, ja izango dela posiblea erostea, baina ez dakit ziur, osea, ez...
Uste dut, bihar ateratzen denez, ba hori, 12ak heltzen direnean, erosteko egongo dela. Gogoratu 9,89 euro, eta euneko 15 berapena. Bai, aste oso batean. Hori da, eta berapen hori egongo da. webgunean bertsio fisikoa erosten baduzue, ba, Steameko klabe bat doainik eukiko duzuela. Webgunean baita ere berapena egongo da? Uste dut uste dut webguneko bertsioa hori 14,89 eurokoa dela, hori bertsio fisikoa. Txakurra. Bai. Intrusoa, horreko zian. Ba hori, 14,89 euroko presioa dauka, bertsio fisikoa, baina hori, baten truke bi eramaten duzue. Bata fisikoa eta Steamekoa kontua. Gainera fisikoa nik oraindik ez diot destakendu plastiko. Ojo! Osea, ez dut nahi ez dut ez da barrutik ikusi, ez dut ez da karratula ikusi oraindik. Baina, bueno, beti nik adibidez joku batzuetarako oso konkretuak bertsio fisikoak gustatzen zaizkidala. Bai. Ba, inoiz baino hobeto. Eta hori, nik uste dut pizkat usteko garaia ludera, ordu tapiko darmagu, jaia 2 ordu. Bai, geratzen dira bakarrik, 7 orain. Eskerrik asko bai jokoare frogatzeko, lehenagotik frogatzeko aukeragatik, eskerrik asko bertsio fisikoagatik, gaur hemen egoteagatik, zuzenekoa egitearen aukera emateagatik. Zuri egiteagaitik, hor direktoa. Baita ere gamerauntziari hau posible egiteagatik, porque beragabe, benetan hau izlitzatekera posible izango. Eta espero duguna ikustea eta berriz hemen egotea. Eta ikusiko da aurrera gauzak nola doazten. Espero du... Hemen berriro izatea zorgina birekin. Hombre, eta nahi dituzuen joko guztiekin. Nik prest. Nik prest. Espero dut baita ere jokua espero dut jokoarekin sorte asko izatean. Nik uste dut merezi duela. Nik egia esan da, lagunak esaten zidan 14 euro, jo, pixkat garezti eta nik, nik 20 euro bai ordenatuko nituzkela, osea, ez dakit. Nire ustez presioa nahiko merke dala, orduan, ez dakit, espero dut suerte asko izatea. Vale, ia sortea daukogun. Eta ia horretzen ja fanboy batzuko sortzen azten dituzuen. A ber, ikusiko dugu. Bai, mila esker. Zuri. Agur. Agur.